Kaixo, bueno, gaur bigarren zatiarekin, hirugarren zatiarekin jarriko gea. Helburuak ikastetxeren proiektu digitala. Gogoratu, aurretik egin dugula alde batetik gure proiektuaren sarrera eta justifikazioa, eta gero egin dugu ikastetxearen analiziaren egoera. Hor, amia kuadroa beteko genuen eta ondorio batzuk atera ditugu. Modu horretan jakingo dugu ze indargune dauzkagun, ze helburu dauzkagun, ze ahulgune dauzkagun, ze aukera dauzkagun eta ze mehatxuak. Ondorien arabera jakingo dugu nola egin aurre mehatxu horiei, nola ustiatu aukera horiek, eta bestetik jakingo dugu gure indarguneekin aurrera egiten eta gure ahulguneak nola indartu. Hori dena egin ondoren, egin behar dugu ja helburuak finkatu. Horretarako daukagu gure proiektu digitalean 3. atala. Zer egingo dugu? Selfia eta amiaren gandik hartuta helburu batzuk markatuko ditugu DIGCOMP.org-ren bitartez. Nola erabili dezakegu Smart tresna? Eta zergatik? Helburuak finkatu behar ditugulako jakiteko norontzagoa zen. Smart helburuak edo Smart Goals, zer dira? Ingelesez dira bere siglak eta da specific, hau da, espezifikoak, measurable, edo euskeraz neurgarriak, achievable, edo lorgarriak, realistic, errealistak noski, eta time, edo denboralizatuak. Gure aurkezpenean, gero zuen eskutan izango dezutenean, ikusi daiteke adibide bat. Hemen txedezue. Urte berria, erronka berria. Orduan. Ikusten dezuen bezala, Euskal Herriko Unibertsitateak emandakoa da, eta da. Nola egingo du? Beraiek nola egingo dute. Grow ereduaren arabera egiten dute, eta Smartek helburuak emango dizkigu. Zergatik esaten dugu espezifikoa. Zenbat eta zehatzagoa izan, ordun eta helburu ulergarriagoa izango dugu, eta zalantzazko interpretazioak saihesturik. Galdetu dezeokegu, zer lortu nahi dut zehazki, ze helburu lortu nahi dut. Eta zeinen laguntza, edo non egingo dut lan helburua lortzeko, noiz lortu behar dut, zeintzuk dira aurretik ateratik ditugun indar eta ahulguneak, zeintzuk dira aukerak eta mehatxuak. Hori, espezifikoa alde horretatik. Neurgarria, helburua neurtzeko gai izan behar da. Neurtzeko metodo edo sistema argia ere ezarri behar dugu. Helburuaren betetzen maila ebalatzeko adierazle batzuk jarri beharko ditugu. Ados? Bestetik eskuragarria izan behar du. Hau da, helburua egingarria. Gure errealitatetik hasita edo gure egoeratik hasita, baina eroso. Ezin du izan helburu handi bat. Orduan galde dezaiokegu, helburua lortzeko behar diren abileziak baditugun, eta nola garatu ditzazketen, eta ekintza plan bat lortuko dugu helburu horien arabera. Errealista izan behar du gure helburuak. Gure helburuak errealistak izan behar dute. Errealitatean, gure errealitatean. Hau da, helburuak ikuspegiarekin bat datoz, balore eta printzipioekin bat egiten du,
gure realitatera egon barute egokitutak. Eta denbora zehatz batean lorgarriak izan behar dute. Hau da, zein epetan izan behar du, epe bat jarri behar diogu helburu hori aurrera ekiteko. Bueno, eta hau da, adibidez, hemen proposatzen den erronka. Aurten baietz kirola egin. Zuek usten dezute espezifikoa denik? Pixka difusoa, ez? Neurgarria? Ez da. Ba, zehaztu egin behar dugu helburua. Espezifikoa egingo dugu nola? 2012ko Behobia Donostia maratoi erdia korrika egitea. Hori izango da gure helburua. Neurgarria, 2 ordu eta 40 minututan lortu behar dugu. Erakundek kontrola ezartzeko mugatuko gehienezko denbora. Hora, eskuragarria. Pasaden ekitaldian, ia 17.500 partaide helmugaratu ziren markatutako baino gutxieneko denboran. Horrek adierazten du marka hori kirolari askoren esku dagoela. Oraingo egoera fisikoa kontuan harturik, garaiz preste izango naiz, lasterketa denbora horretan egiteko, aisialdi eta diru nahikoa daukat izen emate eta gimnasioa ordaintzeko, eta erronka hori nirekin batera egiteko prest dagoenik ezagutzen aldut? Errealista. Egitan gustuko aldut korrika egitea, eta kirolaren balore eta onurekin bat nator, edo besan da korrika egitea koldarren kontua dela pentsatzen dut. Denbora zehatzean, lasterketa hori 2012ko azaroaren 11an izango da. 10 hilabeteko epea daukat fisikoki prestatzeko. Hau izango litzake helburua definitzeko modu bat. Ikusi ez zuenez, badago ja modu bat hori egiteko, orduan jarraituko dugu aurrera. Bueno, Smart metodologia hori horren ondoren, Dizkompo erregi marko hartuko dugu aurrera egiteko. Eta hemen ere badakazue infografia bat, Berri Gasteizek egindakoa, non badagon helburu horiek badaude nola pixka bat zehaztuagoak. Gogoratu ikastetxearen proiektu digitalaren helburuak garatzeko markoaren 7 alorrak hartuko ditugula kontutan. Azpiegitura, lidergoa eta gobernantza, irakaskuntza eta ikaskuntza, garapen profesionala, ebaluazioa, edukiak eta kurrikuluna, eta lankidetza eta networkinga. Helburuak zehazterakoan zenbait ideia. 7 esparruak edo gehienak kontuan hartzea. Heldu dezakegun egin dugun azterketa horretatik 7 esparruetatik helburu desberdinak jartzea. Arrakala digitala gutxitzeko neurriak kontutan izan beharko genituzke. Balizko konfinamenduak, irakaskuntza hibridoa bideratzea. Gauden egoeran gaudelako, momentu honetan. Irakasleen kompetentzia digitala garatzea prestakuntzaren bidez. Garatu behar dugu, hori da gure planeko helburuetako bat, eta baita gure proiektuarena. Gure eskolak aurrera egin dezan, edo gure ikastetxeak aurrera egin dezan, horretan dihardun behar du. Ikasleen kompetentzia hobetzea. Hau da, ikasleek beraien kompetentzia digitala hobetu behar dut eta guk ikastetxe bezala lagundu behar diogu garapen horretan. Ba, metodologia aldaketa, ebaluatzeko bide berriak sortzea, gela virtualak orokortzea, eta ikastetxeko hezkuntza komunitatearen nolabaiteko parte hartzea. Denek hartu behar dugu parte. Komunitate guztiaren, hezkuntz komunitate guztiaren parte izan behar du proiektu honek. Horren azalduko izkizuet, ze helburu dauzkagun. Adibidez, azpiegituretan badauzkagu aztergai desberdinak eta hoiekin lotuta dauden zenbait helburu. Aro digitalean ikasteko diseinatutako ikaskuntza ingurune fisikoak eta virtualak. Ados? Hoiek dira azpiegituraren barnean dauden aztergaiak. Eta aztergai hoiekin zer egin behar dugu edo elementu hoiekin zer?
Ikaskuntza ingurune fisikoen bidez optimizatu egiten dituzte edo egin behar ditugu aro digitaleko ikaskuntzaren aukerak. Ikaskuntza ingurune virtualak ere optimizatu egin behar ditugu. Orain arte ditugu ikaskuntza ingurune virtualak gure ikastetxetan eta hoiei nola atera probetxu handiena jakin behar dugu. Eta baita gure erosotasunerako eta baita gure ikasleen erosotasunerako egokitu. Azpiegitura digitala planifikatu eta kudeatu. Erabilera arduratsuko arauak ezarri, ezagutza tekniko eta pedagogikoa dituen bidez teknologia digitalerako inbertsioak egin, edonoiz eta edonon ikastearen oinarrian ikaskuntza digitalerako teknologia sorta zabala eskaini, bring your own device edo ekarrezazu zure gailua ereduak bultzatu, hau da, ikasle bakoitzak, adinaren arabera eta ikastetxe bakoitzaren errealitatearen arabera, bere ordenagailua izatea edo bere gailua izatea lana egiteko. Ezberdintasunekin eta inklusio digitalarekin zerikusia duten arriskuei heldu. Laguntza teknikoa eta erabiltzeari arreta eman. Laguntza teknologikoak erabili behar bereziei erantzuteko. Pribatasuna, konfidentzialtasuna eta segurtasuna babesteko neurriak ezarri. Baliabideak eskuratzeko plangintza eraginkorra izan. Eta plan eragile bat ezarri sare nagusirako eta ikateko oinarrezko zerbitzutarako. Bigarren arloa, lidergoa eta gobernantza. Ikusten dezuen bezala, gure eremua da, aro digitaleko ikaskuntza integratzea, misio, bizio eta estrategia globalaren zati eginez, ez? Orduan, ikaskuntza digitalerako teknologian almena argi markatu behar dira. Ikaskuntza digitalerako teknologien alde honak ere komunikatu egin behar dira. Plan estrategikoan jaso aro digitaleko ikaskuntza. Hori baita gure ikaskuntza, gaur egungo ikaskuntza. Hezkuntza irekia arlo publikoaren inplikazioaren alderdi bat bihurtu behar dugu. Aro digitaleko ikaskuntzarako estrategia implementazio plan batean oinarritu egin behar dugu. Orduan, planifikazioa erraztaileetan oinarritu eta aldi berean oztopoi heldu. Barruko alderdi interesdunek nolabaiteko autonomia izan behar dute. Pertsonalarentzat aukerak, pizgarriak eta sariak identifikatu behar dira. Aro digitaleko ikaskuntza lerrokatu behar da lehentasun zabalagoekin. Eta helburu bikoitzak izan behar ditugu. Lehendik dagoen hezkuntza hornidura modernizatu eta aukera berriak eskaini behar dira. Zuzendaritza eta gobernantzako eredua ezarri. Implementazio planaren inguruan, elkarra aditze eta konpromezuak lortzeko. Eta zuzendaritzaren erantzukizuna argi esleitu behar da. Beste multzo batean zuzendaritza eta gobernantzako eredua izan behar dugu. Esan dugu bezala, implementazio planaren inguruan elkarraditze eta konpromisoa izan behar dugu. Zuzendaritzaren erantzukizuna argi esleitu behar da. Baliabideak aurrekontuaren eta pertsonalaren araberakoak, hau da, daukagunarekin egin behar dugu lana eta hori garatu behar dugu aldegun hoberena. Implementazio planaren emaitza, kalitatea eta inpaktua berrikusi. Ekimen espezifikoak edo pilotuak ebaluatu behar ditugu. Implementazio egoeraren konparatiboa egin eta politika eta norabidea gainbegiratu. Hirugarren multzoa. Irakaskuntza eta ikaskuntza. Gaitasun digitala sustatu, konparatu eta ebaluatu. Hori da lehenengo azpimultzoa. Pertsonala eta ikasleak gaitu egin behar ditugu arlo digitaletan. Lehenengo mailan jarri behar ditugu online ingurunetako segurtasuna, arriskuak eta portaera arduratsua. Gure gizartea digitala behar badu izan, gure gizarte fisikoaren baloreak bertara eraman behar ditugu baita ere.
pertsonalaren eta ikasleen gaitasun digitalaren konparatiboa egin. Eta gaitasun digitala sartu pertsonalaren balorazioan. Hau da, gero, egiten ditugunean ardurak banatu, balorazio horiek egin behar dira. Beste multzo bat, rol eta eredu pedagogikoak birplanteatu behar dira. Pertsonalak edo irakaslegoak aldaketerekin bat eginda jardun behar dute. Pertsonalarentzat rol berriak aurreikusi behar dira. Ikasleentzat ere rol berriak aurreikusi behar dira. Eredu pedagogikoak hedatu egin behar ditugu. Ikaskuntza pertsonalizatua sustatu egin behar da. Ikasle bakoitzak badu bere ikasteko modua, bere mugak, bere gaitasunak, bere indarguneak, bere ahulguneak, hori dena aztertu behar dugu. Sormena ere sustatu egin behar dugu. Elkarlana eta talde lana ere bai. Eta trebetasun sozialak eta emozionalak garatu egin behar dira. Hori dena, gelan egiten dugun heinean digitalki ere egin behar dugu. Beste multzo bat, garapen profesionala, irakaslearen garapen profesionala. Etengabeko garapen profesionalaren aldeko konpromiso egin behar dugu, edo konpromezu egin behar dugu. Garapen hori maila guztietako pertsonalari eskaini bartzaio, ez dira bakarrikan irakasleak, baditugu hainbat eta hainbat baliabide pertsonalak hor gaitutak egon behar dutenak. Garapen profesionala lerrokatu behar da banakako eta antolaketako premiekin. Eta eredu sorta zabala erabili behar dugu garapen profesional horretarako. Azkenik, garapen profesionala egiaztatu edo ziurtatuak lortzeko aukerak ere sustatu behar ditugu. Beste multzo bat edo beste arlo bat DIC-COMPO-RGen ebaluazioa da. Eta hor baditugu beste azpi multzo batzuk. Ebaluazio formatuak erakargarriak eta motibatzaileak egin behar ditugu. Ebaluazio formatiboaren ahalmena hedatu behar da. Ebaluazio batutzailea dibertsifikatu behar da. Autoebaluazioa eta berdinen arteko ebaluazioa sustatu behar da. Eta atzera informazio edo feedbacka aberatsa pertsonalizatua eta garrantziduna ematea eta espero izatea bultzatu behar da. Hau da, ikasleek eta irakasleek beraien artean eman behar diote feedback hori eta espero behar dute feedback hori jasotzea. Ikaskuntza informala eta ez formala errekonozitu behar da. Aldez aurreko ikaskuntza, esperientziazkoa eta irekia ere errekonozitu egin behar da. Ikaskuntzaren diseinuari analiziarekin lagundu. Hau da, ikaskuntzaren analizia estrategikotzat hartu behar da. Ikaskuntza egin behar dugu aztertu, analizatu egin behar dugu. Jardunbide kode bat ezarri behar da, analizi hori egiteko. Eta ikaskuntzaren analiziarekin lagundu behar diogu. Kalitatearen kudeaketari eta kurrikulum edo programaren diseinuari ikaskuntzaren analiziarekin ere lagundu behar du. Elikatu egin behar dute, batak besteari. Beste multzo bat, edukiak eta kurrikuluna dena, eduki digitala eta hezkuntzako ingurune virtualak zabalki sustatu eta erabili behar dira. Bai pertsonalak eta bai ikasleek edukia sortu behar dute. Beraiek sortzen dituzte edukiak. Edukiaren biltegiak zabalki eta modu eraginkorrean erabili behar dira. Jakin behar dugun non gordetzen ditugun eduki guzti horiek. Non txertatzen ditugun. Jabetza intelektualeko eta copyright eskubideak errespetatu behar dira. Erreminta eta eduki digitalek erreminta eta eduki digitalei lizentziak jarri behar denean eta hezkuntza baliabideak
baliabide irekiak sustatu eta erabili behar dira. Beste azpimultzo bat, kurrikulunak berdiseinatu eta berrinterpretatu teknologia digitalek eskaintzen dituzten aukera pedagogikoak islatzeko. Irakasgaietan oinarritutako ikaskuntza beste era batera antolatu, eredu integratuak sortzeko. Arlo batek bestea elikatzen baitu. Ikasteko lekua eta ordutegiak birprogramatu behar dira. Pentsatu behar da, espazioak zertarako erabili, nola erabili orduak, ze ordutan dan egokiena. Online hornidura errealitate bihurtu behar dugu. Egiazko ingurunetako ikaskuntza ere sustatu behar da. Denbora guztien egia digitalizazioan, baina benetazko inguruneetan ere hor egon behar dugu. Eta horiek izan daitezke digitalak, ala ez. Ikaskuntza digitala hornitu kurrikulun arlo guztietan. Eta ikasleen gaitasun digitala kurrikulun osoan garatu behar dugu. Beste azpimultzo bat lankidetza eta networkinga da. Eta horren azpian daukagu beste azpimultzo bat dala. Sustatzen dira networkinga, elkarlana eta lankidetza. Horretarako zer egin dezakegu, o zer egingo dugu. Pertsonalak sarean elkarlanean jardutea ezagutza adituak bateratzeko eta edukiak partekatzeko ohitura hartu behar dugu. Bai? Partekatu, elkarlanean ibili, bai? Ezagutzak trukatzeko aleginak errekonozitu egin behar dira. Ikasleak networking efikaz batean implikatu behar dira. Ezagutza trukatzeko jardueretan eta ekitaldietan parte hartzea sustatzea. Hau da, ezagutza badaukagu, ea nola partekatu dezakegun. Eta barne lankidetza eta ezagutza trukatu behar dugu. Beste azpimultzo batean, komunikazio eredu estrategiko bat bilatu behar dugu. Horretarako, komunikazio estrategia esplizitua ezarri behar da. Eta online presentzia dinamikoa biztaratu. Beste azpimultzo batean daukagu elkarteak garatu. Hau da, ezagutza elkarteen bidez trukatu dezakegu, eta pertsonala eta ikasleak elkarteetan aktiboki parte hartzera bultzatu beharko genituzke. Eta oraingoz da dena, beste guztirako beti esaten dugun bezala, zuen aholkulariak dauzkazue galderak egiteko. Hurrengo arte, agur!